ere, mugitzen ari da, pizkanaka umeak baita txirrindularitza, baina joku bezala, Ni adibidez, eskupilota egin nuen, eskolan ez nuen parte hartu partidu pilotetan, baina, eta gustatzen zitzaidan asko. Gero ja bizikleta hartu nuen, baina aukeratzea, saiatzea egiten gauza bat, beste gauza eukitzea, 5, 6, 7 kirol desberdinak, eta gero ikusiko duzu zer gustatzen zaizun. Igor, aipatu duzu Madariaga, segurazki ezagutzen dugu batez ere, Euskaltel eta batez ere Euskadi Fundazioaren sortzaile bezala, gero Euskaltel Euskadi gaz izanako arrakasta, profesional munduan, lehen aipatu dugun kirol profesional eredu horretan izanako arrakasta, zu zeu, hortxe eta zeu bezala zenbatek eduki duzuen aukera, profesional mundura eta gainera gure koloreak edo defendatuz. Eta orain, aipatu duzu aula pedagogikoan batez ere umeekin ari dela. Eman alduzu daturen bat gehiago proiektu horren inguruan? Bai, orain dela urte batzu ja mugitzen ari dute hori, eta orain dela aste bat egon naiz beraiekin, nola etortzen dira deriora ipintzen dute ere, ez bakarrik praktikatu bizikleta da, formazioa pizka bat, jakiteko kodeak, gidatzeko kodeak, eta batez ere mendiko bizikletarekin oso txikiak, txikiak dira, baina denborarekin, igual 2-4 urtetan irtetzeko gero errepidera, edo egiteko bai eskolatan edo kadeteetan, juveniletan, baina hori da, hasteko pizkat... Hastapena bezala. Hori da, hastapena. Eta ibiltzea bizikletarekin, baina modu, esan duzuna, ludikoa. Eta gainera daukagun, ni orain dela gutxi egon naiz Holandan, Amsterdam, eta hori, posa moten du nolako bizitza daukan jendea bizikleta eta bere bizitza mugitzen.